Seguru nago kezkatuta zaudetela. Gu ere kezkatuta geunden. Gure bajinek kezka handia ematen ziguten. Bajinei buruz pentsatzeak kezkatzen ninduen. Are gehiago kezkatzen ninduen bajinei buruz ez pentsatzeak. Nire bajinarengatik nengoen kezkatuta. Beste bajina batzuen hartan egoteko beharra sentitzen nuen. Ez dakit, bajina multzo bat, bajinek egindako kultura bat. Izan ere, iluntasunak eta sekretuek inguratuta daude bajinak. Bermudetako triangelua izango balira bezala. Esateiz duenean, ze antzeslan dan, hasieran, ostras, pixka tatzeak aita izu, ez? Ja, bajinaren, os monologos dela bajina, jantzuten duzu, ja, tituloak inbakarri, ja, hor dago tabu puntu hori, eta pixkat hasiera magogorra egiten da, ez? Baina gero lanean hasi, eta azkenean hilabete bat egon gara lana prestatzen, da orduan hilabete egunero, bajina gora, bajina behera, azkenean ja beste naturaltasun batekin hartzen duzu. Bajina! Onenean jarrita ere, infekzio kutsua du. Bajinaren bakarrizketa bizi izango da, ze kontatuko da, nola izango da, ze badauke hola, bueno, sekretismo pixkat, edo tabu esaten den holako zerbait, ez? Nik hasiera-hasieran hori komentau ziatenen testue ez dautzen un, antzezlana bea, ez? Baina testue, entzunez eta jakinen gainen zertzan. Eta aurren nahi nuna, banekin erderazko konpainia bat Donostia zetorrela, antzerki ferian eta hoi ikustea junitzen. Eta hoi izan zen aurreneko impulsoa, ez? Esan, bueno, aber zer dan, aber zein behar deten. Eta hartu iten da, ba, ilusioa undiz. Formatua beha, bakarrizketan formatua da, eta hoi nik usteet momentu guztin errespetatzen dela. Alare, badare kasu asko edo momentu asko elkarrizketa batzuk kruzatzen dienak, eta bueno, bion arteko hartu eman bat dauna. Hasteko, ez pentsa, hain erreza denik, norbere bajina topatzea. Emakumeok, asteak, hilabeteak eta urteak ere ematen ditugu batzutan, geure bajinari begiratu ere egin gabe. Arrakasta handiko enpresa andre batek esan zuen bera lanpetu egi zegoela horretarako. Oh, oso lanpetu da nago, ez daukat astirik. Bajinari begira goteak egun osoak hendi ezazuke. Asteko, lurreraino makurtu behar duzu, bizkarrez izpiluaren aurrean jarrita. Jarrera egokian egon behar duzu eta argi egokia izan. Eta jakina, sekula ez duzu argi egokia izango, jarrera honek eta ispiluak argiak entzen dutelako. Ara, bestia. Ta hor txegiatzen zara, okerrok erregin eta korapilatuta. Gero burua aurrera botatzen dezunean, bizkarrean mine hundia hartzen duzu, eta azkenean lur jota gehatzen zara. Ez. Ez daukat horretareko astirik. Dia bakarrezketak estena bihurtuta. Orduan, ni ari baldima naiz, nire bakarrezketa iten, eta terapiara doan emakume baldima naiz, aitzi behar da terapeuta, orduan nire bakarrezketa barruan sartzen da berare bai. Orduan, danak ez dia bakarrezketa hartu ni, eta papapapa bota, eta listo. Asko dia, bion arteko elkarrezketak ere bai. Berreunetik gora emakumeri egintzieten elkarrezketa. Helduak, gazteak, ezkonduak, ezkongabeak, emakume lesbianak, irakasleak, unibertsitateko ikasleak, aktoreak, enpresa munduko profesionalak, sexu munduko profesionalak, afroamerikarrak, hispaniarrak, asiarramerikarrak, jatorrizko amerikarrak, kaukasiarrak, juduak, euskaldunak, txinoak, japonesak, islandarrak. Ba beno, hasiera batean, emakumeak ez ziren berritxu agertzen.
lotxa ematen ziren. Baina behin hasi ezkeo, ez zegoen nahiak isilarazterik. Oh. Emakumei, izugarri gustatzen zitzaien euren vaginei buruz sekretupean berba egitea. Batez ere aurretik inortxok ere horri buruzkori galdetu ez zietelako. Nik uste, azken finean, emakumean seksualitatea naturaltasun oso tratatzen dela, eta gaur egun ja, 21. mendean, nik uste ja garaia badela, ez? Gai hau naturaltasun esartu eta lasai-lasai horri buruz hitz egiteko, azkenean seksualitatea ja berez orokorrean hartuta ja bada tabu bat, baina uste dut emakumearena gizonaren seksualitateekin konparatuta hondiko neta tabu handiagoa dela, ez? Eta orduan ikuste obra honek laguntzen zula txip aldatzeko eta beste ikuspuntu bat hartzeko. Nik aurreneko antzezlana egin nuna amater bezala izan zen ez profesional gisa, baina 13 urtekin hitz egin dezagun sexua antzeztu nun Dario Foorena. Eta hori izan zen ere aurreneko kontaktua edo mundu horrekin, eta bueno, 13 urtekin gainea gauza asko daude ez dazkizunak, gauza asko galdetzea ausartzen etzeanak, eta jokatzen duzu dakizun gutxi horrekin eta ez dakizunan xalotasun horrekin, hori baita politia gelditzen da. Eta bueno, bigarrengo obra inuna sexuan ingurun emakumeak izarrapean izan zen, 2007 estrenatu genuen Txantxaka konpainiakin, eta hor asko ikasi nun ez sexualitatei buruz bakarrik, baino bai tabu asko kentzen, lotxa pila bat alde batea duzten, ze askotan ematen dio erreparoa segun da ze gaietaz hitz egitea, segun eta ze posturatan jartzea taula gainen, eta asko ikasi nun obra bat izan zen, eta beti esaten den gainean ere obra fetitxea dela. Eta guain gontan, vaginaren bakarrizketak, baita pila bat ikasten. Eske, ez da obra bat ikasten ez dezuna, asko ikasi dut. Baina, egia da aurretikia inguru hortan, seksun ingurun da, lana inda etorri naizela orduan, igual xamurragoa edo erresiagoa intzait, aparte oso giro ona egon da, eta ez da batez zaila izan. Zuzara? Hori ez! Ema da zu jaten! Beste bat! Beste bat! Txupatu zu meri! Ez horren beste pentsatu. Geldio! Segi! Segi, segi, segi! Aukera zuzena! Nire pertsonaietatik asko gustatzen zaidana da sexuan lan egiten dauen emakume baten historia. Gainera oso pertsona izentzuala da, daka iparraldeko emakume bada, orduan badaka frantxez ikutu hori eta horre berake bai oso izentzuala bihurtzen da pertsonaia bera. Eta bueno, kontatzen dago pixka bere historia, ez? Nola beti danik estan sexuan lanean aritu, nola hasi izan sexuan lanean, eta batez ere nola hasi izan sexuan lanean emakumeekin bakarrik, eta ez gizonekin. Eta nik, bueno, nire paperetatik bintzat hori azpimarratuko nuke. Ba, nik aipatuko nuke 75 urteko emakume batena. Kontatzen da bakarrizketa bat, bueno, nola 75 urte bitarteko emakumei intzizaiela galdera bat, edo bueno, elkarrizketa hoi, baginean inguruko elkarrizketa hoi. Eta 75 urteko emakume batek kontatzen da aurreneko aldiz bere bagina ikutu zona edo orgasmo bat lortu zona izan zela, adin hortan, 75 urtekin. 72 urteko emakume bat zegoen. Bere bagina inoiz ikusi gabea eta sekula ez zuena orgasmorik izan. Terapiara jo zuen eta terapeutak bultzatuta arratsalde batean etxera joan, kandelak piztu, bainuontzia urez bete eta musika jarrita bere bagina arakatzeari ekin zion. Ordu luze bat eman zuen horretan. Artritisera jota zegoen da. Eta iruditzen zait, aldiberen gogorra, ze tristea da baita, zainbeste urte, hoi deskubritu gabe, eta azken finean zure gorputzetaz disfrutatu gabe. Eta politia da baita, ze da bakarrizketa bat oso goxoa, eta nola baiteko, ez dakit, tristurea eta goxotasuna transmititzen duena. Bakizu zer, inoiz ez dut honi buruz hitz egin. Eta egia esan da, uste dut hobeto sentitzen naizela.
Begoña nahuen lehen hautik ezagutzen, Begoña antes lanontan ezagutuet, Aitziber bai, elkarrekin lanik ez genunin, baina ezagutzen ginen. Eta alde hortatik laguntza handia izan da, Aitziber ezagutzea, porque claro, ja gaia bera tratatzean, gero ja ohitzen zaren arren, claro, hasieran pixkat lotxapuntu hori eta ai ama eta gai ez duzu hartzen hasiera naturaltasunez, ez? Orduan Aitziber ezagutzeak eta bion artean ba kimika ona egote horrek ba asko lagundu digu gaia naturaltasunez eta lasaiago hartzen. Eta gero zuzendaria bai emakume izan da, eta zuzendari laguntzaia bai Maite egon da, eta lau, ensaiotan lau emakume egon gara, orduan gure artean roi oso ona sortu da, eta lasai asko lana egin ahal izan dugu. Nik bereizi, bola, zerrai bereizte komun, ba oso abaniko zabala dauken emanaldi bat dala, esan nahi dut. Hasieran komedia bezala hartu daikezun funtzio bat izan leke, baina espero ez duzun faktore asko dauzke. Bai, ba, momentu oso dramatikok edo oso, ez dakit, poetiko, edo ez dakit, bai, badauke xarma berezi bat. Orduan, ba, bueno, berezitasun asko ditu komedia horren barrun, ba, bueno, bizitza bezala, nik bizitzare hola ikusten dut komedia bat, tarteka momentu dramatiko fuertek dauzkena, orduan, ba, nik uste tolaxia azaldu deula.